Goazen magazinaren bigarren zatiarekin, sarreran aurrera dugun moduan, Aitor Etxarte berezibar izango dugu Eskola Kontseilutik. Gaurkoan kolaborazio bat daukagu eta aspaldi ikusten ez dugun kolaboratzaile batekin. Aitor Etxarte berezibar Eskola Kontseilutik etorri da eta Nafarroako eskolaren historia ilustratua liburua aurkeztu egingo digu. Iraganera begiratzen dio liburu honek, baina ere etorkizunera begiratzen dion beste proiektu baten gainean arituko gara, baina hori amaierarako utziko dugu, ez? Aitor, arratsaldeon. Arratsaldeon, baita zuri ere. Zer modu zaude? Oso ongi bikain, gainera liburu berri bat esku artean, fenomeno, oso ongi, gustora. Bai, ondare inmateriala hori hartzen, biltzen du hor, ikaragarria. Bai, esango nuke gainera, Nafarroko eskolaren historia, arrobi oso interesgarria izan da horren arte, hor baditugu historialari oso esanguratsuak, lan horretan aritu direnak, besteak beste Ester Giber, zalantzarik gabe, baina baita Reyes Berruezo eta bi historiagile hauek bezala bestek landu dute 19. mendeko eskolaren egoera Nafarroan, baina orain arte ez dugu eduki tamaina hontako liburu bat, lerroburuan esaten duen bezala da historia ilustratua. Gauza guztien gainetik dira, dokumentazioen inguruko erreprodukzioak, eta horrek ematen dio halako berezitasun oso nabarmen bat liburu honi. 2 mende hartzen ditu, ez? Bai. Liburu mardul honek, ikusiko duzuenez gainera, esan behar da nenik eta behin euskaraz eta gaztelaniaz dagoela liburua, eta liburu ezin ederragoa dela. Ezin ederragoa zintzu guztietan. Eta aipatu duzun bezala hartzen du 1828tik, hau da azken korteak elkartu ziren urte hartatik, Nafarroan, Bilar Palaziren lege ospetsu ura bitarte, Legional de Educación Gaztelaniaz deitu izan zena, 1970ean. Frankismoaren bukaeran, lege horrek markatu zuen zalantzarik gabe mugarri bat. Eta horregatik egileak berak ere ulertu du hor bukatzeak zeukala logika bat liburu honetan. Bai, erregimen zarra eta demokrazia. Bueno, demokraziaren atarian, esango nuke diktaduraren bukaera bitarte egin du jasoketa guztia. Eta zer aurkituko dugu? Izugarria, hemen ez dugulako erakusterik, ez da. Lehenik eta behin esan behar da Guillermo Iriarte egileak izugarri ezagutzen duela Nafarroako hezkuntza sistema, besteak beste urte luzez izan delako profesional oso implikatua, oso engaiatua Nafarroako hezkuntzarekin, lan espezifiko ezberdinak izan ditu, beti hezkuntza sare publikoan, Nafarroan, besteak beste bukaeran Kreenako arduradun izan zen baita ere, eta gauza guztien gainetik, saretasun ikaragarria izan du beti halako berria jasotzeko. Zer aurkituko dugu? Guillermo antolatu du azkenean liburua 5 kapitulotan, esango nuke 4 eta 5. bat, ezta? Zer lauek, hasierako 4 dute antolaketa kronologiko bat, logikoa da bezala, hasten da 19. mendeko eskolaren hastapenekin Nafarroan, 2. batean hartzen du lehenengo atala, 20. mendeko lehenengo atala, 31 bitarte, 3. hartzen du oso esanguratsua den garaia, eta dira Republikak eta Gerra Zibila, 31-tik 39 bitarte, eta 4. hartzen du frankismoa bete-betean izango den tarte hori 39-tik 70 bitarte. Eta gero esan dut den 5. bat badagoela berarentzat, eta nik uste dut guztiz egoki izan dela azkenean hartutako erabakia, berarentzat oso esanguratsua dira maisu eta maistrak. Pertsona konkretuak dira, eta zer esanik ez milaka izan dira Nafarroko hezkuntzan 2 mende hauetan, baina batzuen biografia txertatu dut, eta nik uste dut oso lagin historiko interesgarria dela, eta bukaeran agertzen dira hainbat maisu maistren biografiak.
Bai, eta nolako irakasketak, zen nolako metodologia zegoen, nolakoak ziren harremanak irakasle eta, maisu maistren eta ikasleen artean, ez? Bai, liburua harrigarria da, egia esan da, 500 eta, orrialde piloa ditu eta eskuartean hartzen duenak ikusiko du hor baduela zer irakurtzerik, zer aztertzerik, zer ikusterik, eta aipatzen dituzun gaiak eta askorentzat ezustekoak diren beste asko eta asko agerian daude liburuan. Orduan, zer esanik ez, hori aipatzen dira legeak, kapitulo bakoitzean, lehenengo 4 kapitulo hietan testu inguru historikoa ematen du baita ere, nik uste horrek laguntza ematen dio irakurleari pixka bere kontestuan jartzeko kapitulo horri dagokion guztia, baina guztietan, zer esanik ez, aipatzen dituzun gaiak noski agertzen dira, ze harremanak dauden, ze metodologiak erabiltzen diren, ze funtzionalidade dauden eskolak, eta luze bat, ezta. Eta gehien bat agerian jartzen zaigu, dagoeneko ez dagoen gizarte bat, zen hau da oso azpimarragarria, ezta. Liburua hasten denez 19. mendetik, esan behar da, eskolak Nafarroan hasten dira kortetan, halako toki, udalek uzten zituzten bazterre eta txoko horietan, oso baldintza material, penagarrietan, eta egia esan behar da baita ere, baldintzaileak zirela baita ere, gizarteko oso gehiengo altu batek zituen eguneroko zera baldintzak, ez da horretan bat ere harrigarri ikustea, argazkien bidez adibidez, ze materialak erabiltzen zituzten, edo ze gelak zituzten, gela zerbait esatekotan, edo ze eskolak, edo, ze baliabide material eskasekin aritzen ziren, garai hartan oso gutxi konsideratuak, oso gutxi ordainduak, oso egoeran askotan miserablean bizi ziren maisu eta maistrak, ez da. Hartatik ona, asko dago liburuan, esplikatzen duela hori, nola pasatu gara kortetatik, gaur eguneko egoeretara ez da, zentzu guztietan. Bai, epe historiko ezberdinak eta Nafarroaren foru izaera ere ezakite, zenolako eragina izan du horrek hezkuntza publikoan? Izan du, eta gainera oso nabarmena, eta liburuan azpimarratzen du Guillermok, alde hortatik oinarri eta azterketa historiografiko nekotxo egin direlako dagoeneko, asko daude egitear, eta aurkezpen egunean baitere halako solasadi interesgarri bat sortu zen ondoren, Reyes Berruezorrekin adibidez, bertan zegoelako. Esan behar da, zentzu handi batean, Nafarroak forua eduki zuen momentutik, edo eduki duen momentutik aurrera, nolabaiteko malgutasun bat gehiago, edo malgutasun gehiago barkatu erakutsi izan duela askotan hezkuntza erabakiak hartzerakoan, eta onerako izan da kasu gehienetan. Horrek zer esan nahi du, Nafarroan adibidez, maisu maistrak sortzeko eskola, normala ditzen zen eskola, bigarrena izango da estatuan, Madrilen sortuko da lehena, eta bigarrena izango da Nafarroan, eta zentzu askotan, esan dut oso lurralde txikia gurea izan den bezala, aintzindaritza izan du, ezta? Hasierako, egoera oso prekario hartatik lehenengo berrikuntzak ere etorriko dira Nafarroko diputaziotik, ezta? Eta oso atzera eginda ere, bidali izango ditu baitere, hemengo Nafarroko irakasle maisu maistra ziren batzuk, adibidez Inglaterrara, Lancasterrera, ikasteko garai hartan oso modan zegoen Lancaster metodoa, ezta? Eta honek bere txikitasunean erakusten digu, gure alde, zalantzarik gabe, izan ditugula foruak, eta hor malgutasun bat, hainbat erabaki hartzeko, esaten dudan bezala, ez beti, baina kasu askotan gure onerako. Zen hemen neurri berriak hartu izan dira, neurri zehatz asko, adibidez kantinen inguruan, edo eta kanpaldiak egiterakoan, koloniak egiterakoan, alor askotan bai. Bai, metodologia berriro ere agertu egin da, eta hor ere balioak eta zenolako iturak zuden, ez dakito, himnoak eta horrelakoak ere agertuko dira, ez? Bai, hori guztia eta gehiago agertzen da, ezta? Hor ezin dugu ahaztu, beti esaten dugu, eskolaren funtzioa sortzen dela gaur egunaro modernoan,
gure referentea beti izango da Frantzia. Eta Frantziako Errepublikak eratzen duen eskola publikoaren oinarria. Eskola publikoa Frantzian sortzen da iraultzan estatu aparatu bezala. Eta hori oso aztertua dago, hor dugu klasikoen artean zalantzere gabe Foucault, eta Foucaultek esaten du oso garbi eskolak, presondegiak, psikiatrikoak, familiak, horiek guztiek dutela zeregin oso garbia estatu berriarentzat, eta da hiritar molde berri horretara egokitu jendartea. Eta horren funtzio horiek oso garbiak izango dira, erakunde diferente guzti horientzako. Eskolaren kasuan, zer esanik ez, hemen beti esan da, aintzinako eskolak 4 helburu zituela. Irakurtzen irakatsi, idazten irakatsi, gutxiago, zen hori da beste eztabaida bat, baina ezen hain garrantzitsua idazten ikastearena. Hirugarrena noski gutxieneko kalkuluak egiten ikasi, gogenuke oinarrizko matematika batzuk, eguneroko bizitzan ezinbestekoak izan zitezkenak, eta gero gure kasuan, zalantzarik gabe, errezoa eta Eliza Katolikoarekin ziren balore guzti horien lanketa. Hori gure kasuan, Frantziaren kasuan, oso nabaria da, hemen beti erlijioak izan du piso handia. Orduan, 4 helburu horien artean, bizi izan da eskola, esango nuke oso orain dela urte gutxi bitarte, esan dute gauzak aldatu dira, baina helburu nagusienak, hiritarrak bihurtzea halako molde baten barruan, eta oso garbi izanez gizonezkoak ala eta emakumezkoak beste erara, hau da segregazio nabarmenean, baina horiek izan dira zutabe nagusienak eskolarentzako. Sariak eta zigorretan ere hor ikusi aldaiteke ez, zenolako gizartea zen? Bai, eta gainera dokumentazio oso polita dago, liburuan, ikusleak hor badu aukera behin eta berriro, adibidez horren berri edukitzeko, ezta? Sanzio sistema bada, eskola, familia bezala, eta lehen izan dugun bezala, kartzela edo fabrika bezala, lantegi bat bezala, eta horren bietakoak daude, sariak eta zigorrak, eta horrek beti arautzen du egunerokoa, ezta? Hau da, baloren transmisio horiek, baloren noski hegemonikoak diren horien transmisioan beti oso markatua dago, zer indartu, nola baztertu, eta etengabe agertuko dira orduan horrelako berriak liburuan bertan ikusiko duzuen bezala. Gaur egun duten dimensio harrigarri batekin, ezta? Ze garai hartan zigor fisikoak lehen mailan ziren, bereziki gizonezkoen eskolan, ezain beste emakumezkoen eskolan, bestelako zigor sofistikatuagoak edo izan zitezkeden emakumezkoenak, baina beti egon dira hor, oso garrantzitsuak izan dira. Eta garbi dago bat egiten zuela baitere gizartearekin zen bakarrik eskola kontua, familiaren kontestuan ere bai zigorrak eta sariak erabiltzen ziren, eta oro har, sistema horrek eraginkortasun handia izan du, zuzen ere oso iraunkorra izan delako, denbora. Era zenolako jolasak ere pentsatzen dutez? Bai, baina gutxi, zen askotan gertatzen da, atzera egiten dugunean, adin batetik gorago, askotan nahazten dugu eskola eta haurtzaroa. Eta, gordetzen dugu eskolaren, esango genuke, kapitulo horretan edo atal horretan haurtzaroari dagokiona. Eta askotan, egia da oso lotuak daudela bat eta bestea, zer esanik ez dago, baina normalean jokuak ez daude eskolan. Eskola ez da sortzen, eta are gutxiago garai horietan jolasteko. Esan nahi dute kontrakoa esango genuke. Eskola jartzen da... Seriotasuna... Hori da, seriotasunaren, marka izango du beti, eta ematen du jolasa beti dela denbora pasa, alferreikako jarduera, ekidin behar den zerbait, eta gehien jota, halako ordu libre horietan egin daiteken zerbait. Ez dakit, jostaldi orduan, edo lehenago, edo ondoren, baina sekulan ez barruan, ez da. Hori oso garbi dago, noiz aldatzen da joera hori, ikusiko dugu baitere, aipamenak badirelako Errepublika garaian, bereziki, hor, Europatik datozen, hainbat korronte berri ere, oso ahul baina sartuko dira ere Nafarroan, eta hor
esango nuke irakasle berritzaileagoak diren horiek ulertuko dutela jolasa jokuak ere baduela toki eskolan, baina denorak egun bezala Republikaren garaiko eskolak oso iraupen eskasa izango du eta oso bukaera traumatikoa jakina. Zeintzuk dira liburu honen helburuak? Oso galdera hona da. Hitzaurrean, buelta handiak eman nizkion zer jarri eta zer ez jarri, eta hitzaurrean aipatzen dut hau liburu museoa dela. Edo liburu kutxa, edo liburu, ez dakit, nik biltegi, halako zerbait, ez da? Badira liburuak, historiografikoki, esango genuke, diskurso bat garatzen dutenak, hasieratik bukaera bitarte, eta exigitzen dute baitere halako irakurtaldi bat, hasi eta bukatu. Hau ez da kasua. Honek zerikusirik gehiago du, ez dakit, kasoi nahasi batekin, ez da? Hala ireki eta batean hor topatzen duzuela denetarik. Argazkiak, eskutitzak, oroigarriak, zer dakit nik, bai? Orduan, asko du hortatik liburuak. Horrek zer esan nahi du? Zaharrontzat adibidez, liburua izango dela nostalgiarako bidea. Eta esateko eta gogoratzeko, bai, ni txikitan halako eskola ezagutu nuen, bai? Edo begira, hauek dira guk erabiltzen genituen mai berdinak, edo begira, Frankoren irudian atzean ikusten den hori, gero horretan guk geuk ere pairatu genuen, ez da, gure eskolan, eta hainbat eta hainbat. Eta erreflexioiek interesgarriak dira, bereziki beste belaunaldietako lagunekin partekatzen badugu, nik uste hori interesgarria dela. Baina baita ere baditu beste irakurketa bat, ze gazteagoa den jendeak ez du eskola hori ezagutu. Eta, zaharrontzat, loturak eta lotura pertsonalak dituzten hainbat eta hainbat elementu ez dira sortuko gazteagoa den jendearengan, eta askotan gazteentzako elementu asko, hor agertzen diren asko izango dira, guztiz ulertezinak. Besterik gabe, ez duelako kontestu hori eta ez duelako bizi. Honek esan edo, batzuentzat nostalgiarako harik eta interesgarri izan daitekela, baina beste askorentzat aurkikuntza bidea. Eta beti esaten da, ez da? Belaunaldi bakoitzak idatzi behar duela bere historia, eta zer esanik ez dago, esan nahi dute, belaunaldi gazteek ere idatzi behar dute bere historia, eta bere hezkuntzaren historia. Ze gaur eguneko ikuspuntutik edozein eskolako paisaiak bestelako itxura bat du, baina agian aruntzago joan da aurkituko ditugu